Olako foroak daukean gauza hon bat da, ez, elkarbanatzea, nola bait, ez? Zu gabezi batzu dauzkezu, baina beste gauza batzu gondo egiten dituzu, enpresa tamaina diferente daude, egoera ere ez da berdine, zure egoera sozio-linguistiko ingurunekoa, beste bat, orduan hor elkarbanatze hortan perspektiba hartzen duzu, ondo indakotik ikasten duzu, zeak atxitituen ebitatzen dituzu, eta alde hortatik oso aberasgarria da. Hainbeste enpresa euskaldun Indeusen bertan egoteak gu ere moitu arazten gaitu. Enpresa horiek gure bezeroak ere badira asko, beraz horiek muitzen ari baldin badira hizkuntzaren arloan guk ere derrior moitu inbarko dugu. Lehiakortasun horretan ezin dugu atzean gelditu. Guretzat Indeus garrantzitsua da batez ere topatu dugulako badela jende bat eta hainbat organizazio oso garatuak, ibilbide luze bat egin dutenak ez bakarrik bere sektorean, baita hizkuntzarenean ere, guretzako bada gure buruari lasaitasuna edo poza edo nolabait ere baikortasuna ematen dion ekimen bat. Daukagu aukeria ikusteko ez gauzela bakarrik munduan, gure erronkak eta besteen erronkak antzerakoa diala, zailtasunak antzerakoak, eta aukera daukagu hor partekatzeko o ikusteko esperientzia on batzuk, eta hori lagundu itxendozkuen esperientzia eta praktika onak, gure gana ekartzeko. Gu daukagu kontzientzia euskara gutxi erabiltzen dugu hemen, behar dugu laguntza. Horrek hitzartu dugu hor. Eragileen partaidetza aktiboa ezinbestekoa da. Orduan esango nuke Indeusek ematen duela plataforma bat edo bilgune bat sortzen duela hor zuzenean eragile diren enpresekin hain zuzen ere, ezta, zenbait gai lantzeko eta elkarrekin eta elkarren berri edukitzeko eta harreman nolabait saretzeko. Alde batetik ikusten detena da, alderdi publiko eta pribatuen arteko erlazio hori sendotzeko bide bat, harreman horiek uztartzeko eta azkenen harremanetatik sortzen die baita askotan proiektu interesgarrik, eta beste alde batetik baita industrialki, nolabait mahai inguru batzuk daude eta mahai inguru horietan enpresa ezberdinek gaude, eta gu gure egunerokotasunen azkenen gure fokoa beti gure bezeroa, gure hornitzaia, pixkat beti hor daukeu, eta Indeus ekimenak ematen digu baita momentu bat eta plaza bat, nolabait beste organizazio batzukin hitzein eta euskararen ingurune baita hausnartu nola lan egiten duen ikasi baita bakoitzak dauzken ekimenetatik eta pixkat ze gauza ondotatzaizkien, ze gauza izan daizkien hobetzeko. Agente diferenteen arteko elkarlan hori ematea. Agente guzti horiek elkarlanean egoteak ematen digu aukera hizkuntzaren inguruan gudazkagun helburu eta interes eta nahiak mahai gainean jarri eta esfortzuak konpartitzea. Batzutan azkenean hor igual falta zaigu bata bestearen nahiak ezagutzea, Eta Indeusek, egiten dituna da horiek danak mailaren gainean jarri, eta nik uste dut horre esfortzuak elkartuta emaitzak onak izan daitezkela. Gero bestalde administrazioaren partaidetza oso positibotzat ikusten dugu. Gai baten inguruan edo foro baten inguruan, pixkat gai batekiko hori sensibilidad daukatenak, edo ardura daukatenak hor elkartzeak, balioa berez badauka hor ikustegu batek egiten duna, besteak egiten duna, identifikatzen dugu zera egin dezakegun gure lan hori hobeto egiteko, eta euskararen kasuan Indeusekin berdin. Nik uste hor badaukagula aukera elkartzeko, euskararen sustapenean edo erabileran bultzatu nahi dugunak hor zertan nahian ikusteko, ezagutzeko eta lagungarria da beti besten elkarren gandik ikastea. Oso baliogarriak. Euslan eta Indeus alde batetik batzen edo elkartzen garenok
praktika onak eta gure zalantzak, gure oztopoak ez, gure hobetzekoak partekatzeko danon artean ondo da, eta gero besteak ikasteko edo hartzeko ari txiki bat hasteko. Bide honenan gaude, poliki-poliki aurrepausoak egiten ari gara, jarraitzu beharko dugu gaur egun egiten ari garena. Ikasi beharko dugu entzuten, besteok zer beharko duten gure partetik. Biltzen gera industria arloan, garrantzia dakaten erakunde, zentro teknologiko, enpresak, danok biltzen gera bertan. Bertan zehazten ditugu gure hizkuntza hedatzeko helburu, ekintzak, eta hori edanak guk ere barneratzen eta definitzerakoan gure egiten ditugu, eta gure egiterakoan gero beti ere horien edapena errazten da. Geure artean ere soluzio berriak eta elkarlanean guk software librean eta edozein tokitan ez, badakagu ohitura auzolana egiteko eta gauzak amankomunen egiteko, eta nik uste dut Indeusek ere lagundu dezakela horretan. Ikusten ari gara, Indeus ekimenean enpresa ezberdinak batzen ari dira eta amankomunean ipintzen beraien arazoak eta irtenbideak, soluzioak ere elkarrekin topatzea asko zerrezagoa da. Eta batez ere momentu honetan Indeus plataformarekin nun gauzen Euskadiko industria handiek ez da, baina importante batzuk, eta gure artean gure kezkak eta zalantza partekatzie Eusko Jaurlaritzaz kasu honetan, eta ere jakitun izetie ze arazo duko guzen, ni bete dut oso lagungarria dela, dagoz, hiru bentze dugu produktuek eta inguru digitalat hori, ia zelan lortzen dugun daun artean, prutxu bat hobetzeko, azken baten horrek tresnak gure egunerokatasunean sartzen baduguz, da euskerie erreza bultzatu gure industria mailan. Enpresa desberdina juntetia eta ikustia, nolabaiteko problematika berdinean, errealidad ezberdina daukagula eta iniziatiba desberdinak eta ideiak hartzea, konpartitzea, ez? Nik uste hori horre daukola balioa handiena, ez? Ikustea, ibilbide honetan ez gauzela bakarrik eta herri mailan, Euskadi mailan, gauzela beste enpresa batzuk erronka eta borondate berdina daukienak. Handitzen Goiaz familia, batzuk aurreratua gara, beste batzuk esain beste, baina partekatzen dugu esperientziak, bide lagun gara danok, HPS eta Espriren onduan gaoz, onduan zer da urre ez, direktua da komunikazioa eta lehen ara behaldu behar, ez da izer, inberda berba ez dakin horegaz, hori izan 8 hilabeteko, 9 hilabeteko, eta esfuertzuak, oin da, e-mail bat, dei bat, da gero erantzuna begiz esan, azkarra tira. Esaten dope ondino gitxi garila, eta 7 enpresa, zenbat enpresa industrial dagoz Euskal Herrian. Hor gaoz, da azten, bintzat ilusio faltarik ez dago. Kanpotik behar izaten dira bultzada, baina nola nahi ere esango nuke, lehendabiziko bultzada bakoitzakin behar duela beretxe barruan. Nik argi daukat, etxe barneko komunikazioa langileen artean hobe daitekeela, ez? Kasu askotan euskeraz egiten baldin bada, euskaldunak baldin bagera, euskaldunak garen taldean, baina ez bakarrik barne komunikazioa, bezeroarekiko komunikazioa ere euskeraz egiterik baldin badago, eta teknikoki gai baldin bagera euskeraz hitz egiteko, pentsatzen dut hori bien lehiakortasuna handitzen duela. Oso interesgarria diaz, emateizu aukera ez, industria munduko beste enpresekin ere egoteko, ideia berriak eztabaidatzeko, azkenean Danova Grupetik kanpora ere beste realitate batzuk daude. Niri ezinbestekoa iruditzen zait, esparru publiko eta pribatuen elkarlan bat, bidea jorratzen joateko. Importantea da, alkarrengandik animoak hartzea importantea da, eta ikisi bai, azkenean danok erronka bardinean gauz, zelan euskeraz lan egitea da gure aurrean dekun erronka, eta horretan enpresa asko gauz. Bertako enpresa gara, enpresa euskaldunak gara, guretzat euskara oso garrantzia handia duko, eta hori guretzat oso balore klabea.